Kaixo Lazkatarrak, oraintxe egin berri dugu, 12ak laurden gutxi dira, astelena, oraintxe egin berri dugu Lazkaoko prebentzio eta jarraipen batzordearen beste bilera bat, eta hango berri emango dizuet pixka bat. Alde batetik, gaur azokarik ez da izan azkenean, ez dago garbi debekatuta dagoen edo ez egiteko gomendioa izan den besterik gabe, baina behintzat Lazkauko udalean ez egitea erabaki zen. Ez dakigu asteazkenean, ordiziakoa izango den azkenean, gauzak ez daude garbi kontu hietan. Beste gai bat, garbiketarena izan da. Garbiketa kontuetan, kalean eta sasietakoak esan digute ari direla edukiontziak eta garbitzen, pistolarekin eta garbitzen ari direla, lixiba erabiltzen ari direla. Kezkatxo bat sortu zaigu, eta hala jakinarazi diegu, lixiba horrek lixiba bera produktu kutsagarria izanik, ingurumenean zenbaterainoko kaltea eragin dezakeen edo, eta hori bermatzekotan geratu dira. Ahalik eta kalterik gutxiena egiteko, gutxi neurri txikien erabiltzen den heinean kalterik ez duela egingo, baina kaleak eta albaldin bada, naiz eta behar bada egunen batean desinfekzio bat egin beharko den, desinfekzio hori egiteko garaian eta kontutan hartzeko garaian geratu gara, kontutan hartzeko garaian ingurumen ikuspegitik ahalik eta kalte gutxien egitea, ibaietara eta ahalik eta kutsagarri gutxien irits dadin. Familien eskaerak, bakizue familiak batzuk egin zituztela eskaerak etxera zerbait eramateko, beste familia pare batek egin du, baina guztira ere 5 edo 6 familia besterik ez dira hori eskatu dutenak. Eta oraingoz udala bere baliabidekin egiteko gai dela esaten ari da. Etxez etxeko laguntza beste talde batzuk ere eskaini dute, gazte asambleak esate baterako, gazte asambleak bere kabuz ari da lanean, eta haiekin alkateak izandako elkarrizketan jakinarazi omentzien, ahal baldin bada udaletik koordinatuta egin behar dela lan hori, eta hola izan ezkero, herria bere baliabideekin krisiari erantzuteko asmoa adierazi du alkateak ere. Alegia, kanpoko ulertu dut kanpoko eragileak izango liratekeen gurutze gorria eta horrelakoaren zerbitzuak erabili ordez, herriko bertako baliabideei emango zaiela lehentasuna zerbitzu hori eskaintzeko garaian. Kontratazioetan eta egin dugu galdera, nola dauden udal kontratazioak, udala kontratatuta dituen zerbitzuak, batez ere kiroldekiko zerbitzua, garbiketako zerbitzua, kale garbiketakoa, naiz eraikinen garbiketakoa eta izango dira, eta horietan etenik ez dago, oraingoz zerbitzuak etenda egon arren kontratazioetan ez da etenik izan, eta EH Bildutik eskatu dugu batzordean hori zorrotz jarraitzeko, ez etetea ez dadila enpresaren mesedetan izan, baizik eta enpresa horrek dituen langileen mesedetan, alegia langileei soldatak irits dakizkiela berma dezala udalak, ez dadila enpresa kobratu eta ark langileei ordaindu gabe geratzerik gertatu behintzat, ez? Kultur ekitaldiekin ere egin dugu beste ekarpentxo bat, eta da kultur ekitaldiak epe honetan eteten badira, alarma egoeran gauden bitartean antolatzeko ziren kultur ekitaldiak eta kultur eragileak bestelaren nahikoa itota dabiltzala, eta ahalegina egiteko eten ordez, kontratu horiek, hitzarmen horiek bertan behera utzi ordez, atzeratzeko eta gero programatu baldin bazegoen antzerki emanaldi bat edo, orain egin ezin denez, gero udal partean edo horrelakoren bat egitea saiatzeko. Zerga eta tasen gaian adostasun handiz, EH Bilduk proposamena egiteko asmoa zuen, baina aurrea hartu digu alkateak berak, eta esan du, bere ustez orain zergarik eta tasarik ezin dela kobratu, bestalde seguraski praktikan egiteko arazoak ere izango zituzkeen, langilerik eta ezin delako udaletxera joan, etxetik lan egin behar dutelako, eta etxetik egiteak eta arazoak sor ditzake.
Eta, bueno, dena dela, zergak eta tasak orain etendak geratzen dira, harik eta alarma egoera hau pasatzen den arte, eta alarma egoera hau pasatzen denean, urrengo erabakiko da egutegia zein izango den zergak eta kobratzeko. Zerga batzuetan alkateak esan du beraz ziur dagoela gauza batzuk itzuli egin beharko dituela udalak, esate baterako, zerako kiroldekiko zerbitzuan eta kobratu direnak zerbitzurik ematen ezpada, azkenean itzuli egin beharko dituela. Eta horixe da guztia gaurkoz, bihar bilerarik ez egitekotan geratu gara oraingoz, ez baldin badago arazo horik, dei berezirik ez baldin badago, orduan urrengo bilera, asteazkenean, ordu berean, goizeko 10:00 izango da. Haupa lazkatarrak, eutxi, itxialdian ondo egongo zaretela ziur naiz, naiz eta kosta egiten zaigun, asko gustatzen zaigu kalean ibiltzea, mendian naiz plaza inguruan, baina oraingoan ahalik eta denborari gehiena etxean pasa beharrean gaude. Eskerrik asko, gero arte.